Tolosako bizikidetza foroak jendaurreko lehen agerraldia egin zuenetik urtebete pasa da. Talde honetan alderdi ideologia eta pentsaera ezberdinak dituzten herritarrak daude, eta hilabetean behin elkartzen dira bakoitzak bere bizipenak plazaratu eta besteen ikuspegia ezagutzeko. Urte aberatsa izan dela adierazi dute foroko kideek. Elkarrulertza areagotu delako, kideen artean konfiantza handia delako eta harremana ona dutelako. Urte honen balorazio eta hausnarketa egin dugu taldeko bi kiderekin. Bizikidetza foroa sortu zen, lehenik eta behin, sensibilia desberdinetako eta ikuspegi desberdinak eta ideologia desberdinako jendeen artean eztabaida bat emateko. Azken batean, hainbat urtetan Euskal Herriak bizi izan duen gatazka politikoa eta violentoa eta giza eskubideen urraketa, eta horren inguruan herritarren artean hausnarketa egiteko, bakoitzak geure ikuspegia mahai gainean jartzeko. Helburua ez da hainbeste iristea adostasun handietara, baina empatiaz elkarri entzuten jakitea, bakoitzak bere bizipenetatik eta bere ikuspegitatik. Eta hor urtebete honetan eta aurretik, lanean aritu geran, dozena bat lagunek nik uste hasierako helburua betetzat jo nezakela. Hain zuzen ere, hilean behin egiten ditugu gure bilkurak, eta hor gatazkaren inguruko errelatoa, bakoitzaren bizipenak, nola bizi dugun, kontraste hori egiten dugu, beti ere ez elkarren arteko liskarretan eta eztabaidetan sartuaz, baizik besteren ikuspegia ezagutzeko. Nik balantze positiboa egiten dut, urtebete honetakoa, eta aurrera begira, hildo honetan lanean sakontzen jarraitzeko asmoa dugu, adostasuna dago taldean, eta irailetik aurrera agian ziklo berri bati emango diogu hasiera. Aberatsa zeren aukera eman digu elkar ulertzeko, bakoitzaren aldetikan argi erakutsi dugu, pentsatzen duguna, iriki gea, konfidantza izugarria dago eta harremanak oso onak dira. Eta egila da bakoitzaren iritziak jakitea, entzutea eta tratatzea oso aberatsa dela eta beharrezkoa. Prestatzen dugun zertaz ariko garen, baino batez edo nagusiki egiten duguna da, edo egin izan duguna da, norberaren ikuspuntuak eta norberaren esperientziak agertu. Eta horrek berak eman du aberastasuna handia, zeren bakoitza mundu bat nola gean, asko ikasi dugu elkarren handik. Eta, gero, zer egingo dugun, egoera nola ikusten dugun, baina batez ere nik uste dute norberaren esperientzitik, norberaren iritziak tratatzea izan da aberatsaena. Hor gaurkoz taldean gaudenak gaude, ezta? Eta guretzat ez da hain garrantzizkoa taldea handitzen joatea eta berriz zerotik abiatzea, baina talde hau gehiago izan behar du dinamizatzailea, ezta? Eta dinamizatu baitere kanpora begira, kanpora begira, hau da, Tolosar guztiei, gizarte osoari, hitz egiteko eta elkarren artean beren ikuspegiak azaleratzeko aukerak ematea. Eta uste dugu bidea hori dela, ez da inbeste taldea handitzen joatea, bizi talde hau dinamikoa izatea eta dinamizatze horretan herritarrei aukerak eskaintzea, aukera desberdinak. Atzokoa zen mahai inguru bat, hurrengoan izan daiteke foro ireki bat, hurrengoan izan daiteke hitzaldi bat, hurrengoan izan daiteke filma baten inguruko hausnarketa, hau da, ideia desberdina daude eta hori azken batean gizarteratzea da beste taldearen helburua. Bakoitzak hitz egitea batez ere, hitz egin, entzun eta iriki bestengana zure pentsakerakin. Harta bestek ulertuko dizue eta nik uste sekretu hori dela.